Hasiko gara. Lehenik eta behin eskerrak Laurari gurera ere animatzeagatik. Hauxe dugu akaborekin egin dugun ja 3. aurkezpena, eta ziur naiz ez dela azkena izango. Eta animatu zara beste behin ere, liburuaz hitz egitera. Eta eskerrik asko etorri zaretenei ere bai. Igual hasi aurretik, gogoratu, uste Ipurdi azpian topatu duzu papertxo bat, urriaren 3 antolatu dugun gitarauarekin. Eta, guzti hau azken aldian ikusten ari zarete igual sareetan, webunean edo, Txalapartak irudi eta proiektu berriak dituela eskuartean. Eta prozesu luze baten urtzea da nolabait. Eta itzaki moduan edo jardunaldi batzuk antolatu ditugu urriaren 3 eta gonbidatuta zaudete parte hartzera egun horretan ere bai. Eta akabori heldu aurretik, ziur aski ezagutuko duzue Laura, baina bazpada, konbentzio batzu badaude aurkezpenetan eta Laura aurkeztea ere badagokit. Laura Lizarran sortu zen, Nafarra da, izatez eta bihotzez pentsatzen dut. Eta, aspaldi Bizkaialdean bizi dela, historia ikasketak egin zituen, eta doktoretza gero psikologiaren alorrera hurbildu zen. Gaur egun EHUko irakaslea da Hezkuntza eta Literaturako departamentuan, eta, hori ez gain, Davidetako kolaboratzaile ohikoa da, politikaren lehen lerroan aritutakoa, PEN Internationaleko Euskal Herriko adarreko lehendakaria eta idazlea, nola ez. Esan dezakegu Txalapartako klasikoetako bat dela Laura, 6 eleberri idatzi ditu, Txalapartarekin hauxe du laugarrena, akabo da laugarrena. Beste genero batzuetan ere aritu izan da, baina bereziki eleberria lantzen du. Hor ditu Bai baina ez, Legez kanpo, Nerea eta biok, Sisifo maite minez eta Aize homo. Aprobetxatu nahi izan dugu argitalpen berria, akabo eleberri berria, pixka bat Aize homo merkatutik kanpo zegoela, pentsatu genuen aukera hona izan zitekela ni bezala ez, igual beste garai bateko irakurleok ez dugu aukerarik izan gure aurretik egon diren idazleen lan horiek irakurtzeko aukera, eta bultza berri bat ere bai liburu zaharragoei ere. Eta bere lanak, euskaraz idazten ditu Laurak, baina gazteleraz ere irakurri daitezke, ingelesez, neerlanderaz, alemanez, eta pixka ja arira sartuta edo, lehendabiziko galdera bat hor tabernan lehentxeago komentatzen hasi zara, eta badira aste pare bat akabo aurkeztu genuenetik eta irakurleek eskuratu dezaketela, badira ja irakurle batzuk, irakurri dutenak eta iritzi batzuk ere jaso dituzu. Eta galdetu nahi nizun ere bai, nola zaude liburuarekin, jasotzen ari zaren harrerarekin, eta pixka etortik. Lehenek eta ben eskerrak eman ditut. Zuri, Inigo, Garazirrulari, eta Inigo Zatuztegiri, bizuek biek egin duzulako edizio lana, eta oso eskertuta nago. Momentu batzuetan idazleak sentitu dezake, Kontxo, nik horrela nuen, eta zergatik esaten dit hau moztu, hemendik ez, hortik bai, titulua be alda erazi, eta gero konturatzen zara, berehala konturatzen zara onurako dala beti, zuek dakazue irakurlearen begirada, zuek dakizue zer irakurle batentzat zer den hurbilagoa edo gozoagoa, eta orduan zuri lana hori egiten duzue, eta nik gero eta eskertuago nago editore lana egiten dutenekin, hain zuzen ere, oso desagradablea den lana, azkenean gu gaude hemen mikrofonen aurrean, argazkia gure egunkaretan agertzen da, baina zuek egin duzu lana hori ez da ikusten, eta uste dut esan beharrekoa dela. Esate baterako titulua bera. Nik 3 titulu proposatu nituen, eta Garazik izan zidan bakarra eta aukeratu.
Eta asmatu duzu. Asmatu duzu zenbat eta gehiago ikusi konturatzen naiz, asko zire hobea dela, sugeritutako tituluan nik hasieran ipinitakoa baino. Orduan, egia da, eta gero sartuko nazaian, bueltatzen naiz. Banoa eta gero bueltatzen naiz. Bai, egia da, beti ez dugula baietz borobila ematen, eta Sisifo Maite Minezekin ere titulua aldatzeko sugeritu zenidaten hemendik, eta hor planto egin nuen, eta zenuen ez. Sisifoa da, bai ala bai, eta uste dut horrekin ere asmatu nuela, baina beti ez da asmatzen. Zer esan dute irakurleek orain arte irakurri dutenek? Orain arte jaso dudana izan da, ezin dutela eskuetatik soltatu. Hau da, itzelesku intriga sentitzen dutela, eta liburuak eramaten dituela nahi gabe urrengo horrira eta urrengora eta urrengora. Inkluso irakurtzeko ohitura gutxi daukaten horiek ere esaten zidaten berandura arte gabaz ohean eta ezin liburua utzi. Nire helburua hori da. Nire helburua da, hain zuzen ere, irakurle harrapatzea. Zergatik, nik zerbait komunikatu nahi dudalako, novela baten bidez, eta ez du nahi irakurleak liburua utzi mesanotzean eta ahaztu. Orduan, aitortzen dut, ardura handia izaten dudala beti irakurlea eramateko eskutik eta gogoa izateko irakurtzen segitzeko. Teknika batzu dira, danetarako daude teknikak, guztina egiteko edo mahai bat egiteko, eta orduan teknika horiek propio erabiltzen ditut, azken finean nire helburua delako ideia bat transmititzea. Baina oso kontziente naiz ideia hori gordinean oso latza dela eta inork ez lukela liburu hori irakurriko. Hori behin esan zidan Imanol Galfarsorok eta Joseba Gabilondok esan zidan, nik kontatu nionean Sisifo Maite Minez. Kontatu nion segidatzen nuen, eta Maite Minaren inguruko hausnarketa filosofiko bat, eta egingo nuela kolas inguruko bat, orain poesiatik hartu, filosofiatik hartu, psikologiatik, arlo askotatik, eta esan zidan, zer rollo. Eta hori pretenditzen duzu, hori norbaitek irakurriko duela. Esan zidan, egizu novela bat. Eta pentsatu nuen kontxo arrazoia du, baina hori nola egiten da. Eta azkenean atera zen, eta funtzionatu zuen. Eta kasu honetan berdin. Kasu honetan nire ardura, eta novela guztietan, beti dago leitmotiv bat, beti dago gai bat, motore lana egiten duena, eraman egiten dauena. Eta nire ardura da horren gainean hausnarketa egitea. Ez dut ezagutzen modu hoberik, zerbaiten gainean hausnartu nahi duzunean, horren gainean idaztea baino. Eta orduan, eta idazten baduzu saiakera bat, badakizu zuk eta bi lagunek irakurriko dutela, gehienez, baina idazten baduzu novela bat, kontxo, eremua zabaltzen da, badakizu jendeak guztoz irakurriko duela, eta azkenean nire ideia da, ia parada hartzen duten nik nidudan transmititu nidudan horretaz hausnarketa egiteko. Eta kasu honetan hausnarketa zen zertan oinarritu daitezken harremanak eta nola harreman bat pikutara joan daiteken komunikazioa utzi egiten baldin bada bikotekideen artean. Baina ez da bakarrik bikotekideak. Nik uste dut edozein komunitate izan daiteke proiektu kultural bat edo proiektu politiko bat, izan daiteke esate baterako kulturaren gainean sortutako mugimendu bat, kolektibo bat baldin badago bizitza proiektu bat edo ideia bat gorpuztu eta aurrera eraman nahi dutenak. Eta beraien artean konpromiso hartzen baldin badute ezinbestekoa dela komunikazioa beraien artean. Komunikazio zintzoa. Komunikazio bat non hitzekin beste entzuten den. Eta momentu batean, kideren batek, esaten dute, bosta sola zait, bikotea izan edo kolektibo bat izan. Kideren batek momentu batean erabaki hartzen badu komunikazioari
ez egitzeko, hausteko, edo eskuzabaltasun hori galdu duelako, edo ez duelako sinisten proiektuan, orduan pikutera doa ja proiektu hori. Hori da, horren gainean hausnartu nahi nuenik, ez? Hori da nire gaia. Gero novela forma eman dio. Horri buruz galdetu behar nizun. Zuk ideia bazenuen, nola da momentu hori erabakitze duzuna? Tira, eseiko naiz, eta idatziko dut honi buruz, novela formatuan, eta eleberria egingo dut. Nola izan zen? Bueno, ja, behin Joseba Gabilondo konbentzituta, ja, ordutik aurrera pentsatu nuen, zerbait komunikatu nahi baduzu novela egizu. Orduan, nik banekien urrengoa ben novela izango zela, eta urrengoa ere novela izango da, ze ez da zaziko zera artikulu akademiko bat egiten buruan daukadan urrengo gaiaren gainean, ez? Orduan, abia puntua da ja pertsonaiak eraikita daudenean. Aztenez imaginatzen nori gertatuko zaio nik kontatu nahi dudana. Eta aztenaz sortzen buruan pertsona batzuk existitzen ez direnak. Nik asmatuak. Egia da beti hartzen duzula hemendik eta handik, baina inor ez da inor bizitzan dagoena, edo bizitzea errealean. Eta orduan forma hartzen hasten dira. Komentatzen du nik sormen prozesuak eta berdin literaturan, musikan, eskulturan edo beste edozein arlotan, sormen prozesuak asko du eskizofreniatik. Azken finean, bi mundu paralelotan bizi zara, mundu errealean, non altzatu behar zaren ziterrietan guizero eta merienda prestatu seme-alabei edo lagunekin joan poteatzera, eta beste mundu bat non gertatzen den zuk nahi duzu guztia. Eta botere handia daukazu hor, ze asmatu aldozu edo zer, eta aldozu jendea jaioarazi, jendea hil, nahi duzu guztia zure imaginazio gutzarekin. Beraz, bi mundu paralelo bizi dituzu, eta ni bizi izaten naz mundu paralelo horietan luze, oso luze. Pertsona horiek fizikoki ikusiak. Eta oso realak dira niretzat. Oso realak. Batzutan aurrean daukadan, gozaltzen daukadan pertsona baino realagoa, ze berarekin nago hitz egiten denbora zoan eta beste igual izili dago. Eta ja ikusten dudanean, ja bihurtzen direnean, osa gorpuztu egin direnean, orduan hasten naiz, idazketa prozesua, baina ja neurri batean beraien, hori ere, behin entzuni hori idazle bati, eske pertsonaiek bizitza hartzen dute, eta nahi duten egiten dute, orduan esan nuen tontua da. Nola, bera ari da idazten, bera ari da asmatzen, nola esaten du pertsonaiek, bai, horren tontua naiz, gertatzen zait, behin gorpuztuta pertsona horiek kasi autonomoak dira, hau da, ja ez dute egiten supuestamente egin beharko lukeena pertsona batek egoera horretan, ez, egiten dute beraien nortasunarekin egin behar dutena uste dutena. Egin behar dutela uste dutena. Orduan hasten naiz. Eta asko dauka intuiziotik, asko dauka apurketatik, asko dauka barne haraketa batetik, kupida gabea, gordina, norberak bere gogoaren aurrean jartzen du izpilua eta gustatzen bazizu ikusten duzuna ondo, ez bazizu gustatzen txarto pasatzen da. Eta injustu hori, ari zara esaten ez, badu... Bai, nik moztuko izut, ja, badakitzen den pixka bat zure hitz egiteko gogoa, eta eskertzen da. Prozesuaz, aipatzen zenuen, eskizofrenikoa dela, badituzula, hartzen duzula igual karrila bat, ez dakize, baina okerrez banago denbora luzetxoa eman duzu eleberri honekin, 3-4 urte edo, esan zenuen aurreko batean. 3-4 urte horietan aldarte berean egontzara denbora guztian, pentsatzen dut etxipe momentuak egongo zirela, abandanatzeko tentazio izango zenuela, zerk piztu du, etxipe momentu horretan bultza berri bat, zer izan da motivazioa?
Bai, egia da denbora luzea izaten dela, eta hemen besterik ez dago disiplina baino. Afizio eta ofizio. Behin entzun nion, uste dut gainera mutu berriari, gaur aurkezpen bat egiten ari dena Iruñan, berari entzun nion hori, eta egia da. Afiziorekin bakarrik ezin da, ofizioa ere behar da. Eta disiplina handia. Eta horretan jarri ondo doanean eta txarto doanean ere. Eta lehen eskizofrenia aipatu badut, orain aipatuko dut neurosia, obsesioa. Osea, sormenak obsesionatu egiten zait. Zoramen puntu bat eduki behar dozu orduak eta orduak sartzeko bakarrik etxean lagunekin oteatzen egotea baino. Hau da, eta gero, ja, paranoia. Rematatzeko. Ze, karo, paranoia da ikustea existitzen ez dena. Eta nik ikusten ditu nire pertsonaia kaletik. Behin gertatu zitzaidan, Londresen nengoela idazten, bai baina ez, nire pertsonaia deitzen zen Frank, oso gizon itxusia, oso baldarra, oso kaskarra, eta nengoen Hyde Parken, zuhaitz baten azpian idazten, eta alako baten Frank ikusi nuen pasatzen iradua. Bera zen. Eta orduan, bine nuen kuadernoa bizikletaren hotzaran, eta beraren atzetik joan nintzen. Ikusi behar nuen, non bizi zan, ikusi behar nuen norekin elkartzen zan, nola ibiltzen zan, hori guztia ikusi behar nuen, eta orduan beratzetik, eta bera konturatu zan. Eta orduan, momentu batean buelta eman, eta nigana, etorri zan, hartu nuen bizikleta, eta joan nintzen alik eta urrunen. Baina ezke bera zen, eta ni berari buruz ari nintzen idazten, eta nik alako pertsonarik ez nuen ezagutzen, asmatua nuen, ez? Oso gordina zen novela, incestori buruzkoa. Eta orduan nik imaginatu nuen pertsona bat kanpotik baldarra, baina barrutik ez dakit nola esan, abandonatua. Hau da, gabezia afektibo ikaragarriarekin, ez? Indigente afektiboa. Eta ikusten nuen historia hori hortik abiatu zala, ez? Ez egoela horren beste gaiztakeria edo baizik eta karentzia, gabezi ikaragarria. Eta orduan ikusi behar nuen bere bizitza, nolakoa zen, baina enuen ikusi. Bueno, uste dute nahiko argi geratzen ari dela Lauraren alderdi psikologia zalea, etengabe ateratzen du, ez bakarrik orain liburu ez ari garela, aurreko batean kafe bat hartzen ere ginela ere bai, etengabe ateratzen du psikologiaren gaia alduenean. Eta gero sartuko era horretan, pixka bat akaboren zantzu edo zera ezertzela batzu botako ditugu. Eta bueno, nik uste dut orain arte aipatu dugun gauzetako bat, ez, aipatzeko nahiko garrantzitsua dena, da lehendabiziko horritik bertatik ezagutzen dugula, nolabait esan dezakegun spoiler handiena edo. Bai. Bai. Lehendabiziko horrian bertan, ikusten dugu Xina, ohetik jaikitzen da, eta zer egiten du lehendabiziko gauza, etxeko baserri batean daude, eta halako borda txiki bat dute, borda horretan izozkailua dago, zabaltzen du izozkailua, eta hor bertan dago Manu, bere bikotekide izandakoa, aurreko egunen arte edo azken egunetan arte. Hau da, badakigu, Xinak Manu hil duela, badakigu nola egin duen, orain kontatuko digu, eta horrela abiatzen da, hortik abiatuta gero-gerokoak. Bai, egia esan, erabaki ausarta izan zen, lehenengo horrian ja, hori, batak bestea akatu egiten du, akabatu, akabo hitzak bi ariera edo bi esan nahi ditu, bata amaitzea eta bestea akatzea, akabatzea, bi adierak ditu hiztegian. Eta orduan oso ondo zetorren zuzen ere, amaitu da,
eta akatu du, ez, gauza biak. Orduan, ezagit, oso intuitiboa izan zen, ez? Beharra sentitu nuen nortik ikasteko. Ez dira erabaki oso razionalak hartzen. Egia da, gero, egitura paraleloa daukala, eta orduan alde batetik ari gara jakimin handiaz, jakin nahian, ia, zer gertatzen zaio zinari halako ekintza egin ondoren, ia deskubritu izango da, ia nolako bizi modua eramango duen horren ostean, ia zer gertatzen den, eta bestalde batetik beste egitura paralela batean ikusiko dugu nola ezagutu zuten elkar, eta zer gertatu den puntu horretaraino heltzeko. Hor zerbait gertatu da, elkar ezagutu dute neska-mutilak eta maitemindu egin dira, elkarrekin hasi dira bizitzen, eta 2 urtera, ogitariko bat izozkailuan dago, More, Zerraldo. Orduan, hitz literalak dira, lehenengo horrian agertzen direnak. Jakimina sortzen da. Eta niretzat ere jakimin hori nik ere baneuka jakimin hori. Hau niretzat ere deskubrimiento bada. Osea, behin jakinda, nik ere jakin nuen nola heldu ziren horretara. Nik banekien hor inkomunikazio problema handia zegoela. Eta inkomunikazioa izan zala oinarria horrek ez funtzionatzeko eta bueltarik gabeko puntu batera heltzeko. Heltzen dira puntu batera non ez dagoen bueltarik. Baina nik ere ulertu behar nuen. Eta nik idazten dut ulertzeko. Orduan niretzat irakasgaia izan da. Novela guztietatik atera dut irakasgai bat. Eta gainera oso kontziente naiz novela bat idazten hasten den Laura eta amaitzen duen Laura ez dela pertsona bera. Novela batek ez bazaitu transformatzen, orduan izan da erredakzio ariketa bat. Eskolan agintzen duten egitarikoa. Egizu 200 hitzeko ariketa bat hilargiari buruz. Ez bazaitu transformatzen, ez bazaitu eraldatzen, orduan zuretik pasatu da azaletik. Eta nire novela guztiek alderik alde zeharkatu naute. Alderik alde. Osea, gutxi naute diferente. Ezin dut izan pertsona bera. Zerbait ikasi dut eta sufritu dut hori ikastean, ze literaturari eskatzen diot zintzoa izatea, ez? Ez egitea simulakrorik. Simulakroa da como si, bai? Nik eskatzen diot aurrez aurre begiratzea begietara eta Josef Conradek esaten zuena, ez? Egia bat bilatu novela bakoitzean. Egia bat. Eta horretarako egon behar dugu halako subjektibitate prozesu bat. Haizu zen ere, niko dago hemen eta berarekin ikasi dut hori, ez? Subjektibitate prozesuak nola izaten diren. Hau da, muturreko egoera batean daudenean pertsonak, zirka lasart egin beharreko momentu batean, nola reakzionatzen duten horren aurrean. Eta hain zuzen ere hori izan da novela guztietan aztertu nahi izan dodana. Guztio gara jatorrak 7-etatik 10 beko tabernan pinta bat hartzen. Baina benetan arazo bat sortzen denean bizitzan, eta zoritxarra sortzen dira, horren aurrean nola errazionatzen duen bakoitzak. Angustiaren aurrean, presioaren aurrean, inposaketaren aurrean, ze jokaera duen bakoitzak. Eta novela guztietan hori dago, beti, egoera hori. Izan daiteke tortura, izan daiteke ausentzia, izan daiteke politika gordina, baina guztietan dago. Ze luzei eratzuten dudanez. Zuk moztu, Luze, baina bueno, gantxoarekin. Beste datu batzuk, ez direnak nik uste ausazkoak, batetik Xina dugu, Xina hizkuntzalaria, eta bestetik Manu, eta Manu informatikaria. Bi mundu
itxuraz kontrajarriak, ez? Baino novelaren gaiekin, zuk aipatu duzu komunikaziorik eza, ez? Bueno, komunikazioa edo komunikaziorik eza, oso ongi ezkontzen direnak. Eta pentsatzen dut ez dela ausazko auzi bat, badagoela hoien inguruan ere aztertu nahiaz, etengabe ari zara komunikazioaz eta baino, bueno, sinaren alderdi profesional edo ikerlari hori behintzat desente garatzen duzu, hizkuntzalaria da, eskoziarra, hizkuntza gutxituak aztertzen dituena, eta bueno, historioan aurrera joan ahala, testu inguru desberdinetan kokatuko duena, eta beti ere horren bueltan, ez? Kokatu dituzu pertsonaia horiek. Bai, bata hizkuntzalaria da, eta batez ere hizkuntza gutxituak aztertzen ditu, 10 hizkuntza eskotiz dauka, eta gero eta ingelesa, eta 2 hizkuntzekin bizi izan da jaio zenetik, eta Manu euskalduna 10 hizkuntza euskara, aita galegoa, eta 2 hizkuntzekin ere gaztelania eta euskararekin bizi izan da beti. Momentu batean topo egiten dute, eta bueno, ez da bakarrik elkar gustatu edo da badaukate hor beste lotura bat, ez? Elebitasunak norberaren bizitzan eduki dezaken eragina eta gatazka hori hizkuntzekiko, ez? Eta gero aparte, karo, bera sinalinguista moduan ardura badauka, ia zer nolako relazio mota daukaten hizkuntza nagusiek txikiekiko, ia harreman gramatikala linguistikoa den, ia gutxitasuna hortik datorren, edo harreman soziopolitiko eta botere harreman batetik eta nagusitasuna inposatu egiten da, independenteki hizkuntza batek baliabide linguistiko gehiago dauzkan ala ez. Eta aldiz, Manuren kasua zenbat eta binarioa, 1 eta 0, eta pentsatzen dugu 2 elementu baino ez direla, baina ez da hori ere, elemento bat da, bat. Informatikak bakarrik ulertzen du bat. Bata eta bataren ausentzia. Hori ulertzen du. Badago, ez dago. Sistema binarioak bakarrik ulertzen du bat dago, eta ez badago bat, orduan da 0. Baina ez ditu ulertzen biak, ulertzen du bakarra. Eta horregatik da posible, munduko edozein informatikarik elkar ulertzea beste batekin, Java edo HTML edo C edo beste hizkuntza informatikoa erabiltzen. Eta gehiago ikusten dugu, oso ondo moldatzen dela mundu horretan, non ez dagoen sinonimorik. Esan nahi duenak esan nahi du, horreta existitzen, eta aldiz zinaren mundua da, metafora, metonimia, polisemia, da hitz batek esan nahi badauka hemen eta 5 kilometrora beste esan nahi bat, eta hori aztertzen du, eta badauka ardura bat horren gainean. Manu gainera sakean jokatzen du, eta hor badago beste kode linguistiko bat, beste eremu komunikatibo bat, eta da, alfil zazpi, kabaio edo zaldi eta kezer, eta hor elkar ulertzen dute, koreanoz eta suahiliz hitz egiten duten bi. Kalean ez duten elkar ulertuko, baina sake partida bat egin dezakete elkarrekin, eta egon asteak pasatzen elkarrekin jolasten interneten bidez. Ez dugu aipatu, baina Manu euskalduna da, eta aita galegoa du. Bai, hori da. Hizkuntza gutxitu gehiago. Hori da. Elkar ezagutzen dute Oxforden, momentu batean sinari ematen dute aukera unibertsitatera Bartzelonara joteko, zebera, zuzen ere Oxfordera joan da, han badagoelako katalan departamentu bat, hala da, egia da. Eta bere ardura zen, tesiaren gainean landu nahi du, eta eskozesa eta katalana. Eta orduan, arrastratu egiten du Manu, eta Manu badoa Kataluniara. Gauzak okertzen hasi dira, eta zinak pentsatzen du kontxo. Euskal Herrira joango bagina, igual hobeto, ez? Hemen, beraien arteko komunikazioa, beste interferentzia bat katalana, komplikatua da, ez dizudan ez eripatuko, spoilerrik ez dute egingo. Eta orduan, mugitu egiten dira berriro ere, eta jaten dira Euskal Herrira. Baina, baldintza zen herri txiki batera.
ezin txikiagoa, Marurira doaz. Osea, eske Marurin ez dago ez da gune urbanorik ere, etxe solteak dira. Apenas ez dago plazarik, ez dago gunerik. Eta Marurira doaz, Bizkaira. Eta Marurin amaitzen du Manuk, amaitzen du izozkailuan. Aipatu dugu pixka bat bi lerro paralelo horietako bat izango litzatekeena, nola elkar ezagutzen duten Manuk eta Xinak, eta harreman hori eraikuntzan, gehiegi destripatu gabe aipatu dugu, eta beste ardatz paralelo hori non abiatzen den behin ja Xinak Manu hil duela, ez? Orduan, horre Xinaren ardurak beste batzuk dira, eta irakurlarenak beste batzuk ere bai. Hor, ez, dago zera bat gertatuko da, harrapatuko dute, polizia, iritsiko altzaio bate joka, ze pentsatzen du Xinak, bitartean, zer egiten du. Zaiteke pixka bat, ez? Hor, beste ardura batzuk sortzen direla. Bai, egia esan genero literatura egitea oso horreza da. Polizia novela edo novela beltza eta novela beltza diferenteak dira, baina biak aipatuko ditut. Irakurri dugu, nahi beste eta gehiago. Ja, gaztetatik Agatha Christie eta gero Conan Doyle eta Simenon eta izugarri. Nik emakume batzuk izan dira oso onak, nik asko, oso erreza da. Novela batean, beste novela bat tartekatzen nuen barruan, eta tartekatutakoa zen polizia novela bat, eta egiten nuen oso errez, ze referente asko daukagu. Nire novela oso astido zijoan, eta oso nola izan. Geloskor nengoen nire pertsonaiarekin, berak idazten zuenari, eta ikusteko zuek, solamenaren da, hemen kontatu dezakez, etxean gaude, ezagutzen ez nauzuenek ikustu duzu, igual fiskal badago, baina oraindik eta besteek ezagutzen duzu, eta badakizuen noraino nagoen eta noraino ez, bale. Baina egia da genero novela idaztea erreza da. Novela poliziakoa, futurista, referenteak daude. Orduan, teknikak daude. Eta nik problemari gabe erabili ditut teknika batzuk zuzen ere mantentzeko intriga hori eta zer gertatuko denez, hau da dosifikatu informazioa, aukera diferenteak planteatzea, irakurlea aukitzea beti zain zer gertatuko den. Ez da komplikatua. Niretzat hori errezena da. Niretzat komplikatua zen ulertzea segatik jokatzen zuten. Hori zen, nik jakin nahi nuena. Eta beraien eskutik joan naz deskubritzen. Baina gero hori, informazioa dosifikatu dago zoiek dira azken finen teknikak, literaturan. Literatur tailerrak badaude da, izuzen ere gauza batzuk oso errez transmititu daitezkelako. Beste gauza batzuk, ja, norberetik eskatzen dute sormenerako ahalmen hori, ez? Zirkultutaraino irakatzi daiteke literatura. Handi batean bai. Gero ez, hau da, niego neteke bizitza osoa musika ikasten eta inoiz ez naz izango Mozart. Ez Mozart ez da edozi musikari arrunt ere, ez? Badaude gero gaitasunak, habilitatea eta baina teknikak ikasten. Dosifikazioa aipatu duzu, eta horrek bi gauza aipatzea nakar. Batetik, informazio dosifikatua dator 76 kapitulutan, matatu asko direla, baina kapituluak harinak dira, laburrak dira, eta justu berak aipatzen zuen, ez, irakurleak hartzen ditu. Eta hau esate dut batzuetan, ez,
liburu objektu bezala aztertzen dugunean, esaten dugu, ja, mardultxoa da, ez dakitze, baina, bueno, zure alde esango dut oso irakurketa arina eta gustagarria dela. Eta dosifikazioa aipatuta ere bai, galdetu nahi nizuke, zergatik erabaki zenuen, Manu, pozoin dosi batekin hiltzea. Justu, ez? Bazeuden aukera ezberdinak, baina arreta ematen du. Gaur egun, igual aukerak beste batzuk ere badirelako, izan ziteken bortitzagoa, izan ziteken ez dakit, ausazkoagoa eman zezaken zerbait, istripu bat antzestea, ez dakit, arreta eman zidan bere garaian irakurri nuen. Bueno, prozesu bat izan da, ez? Hau da, zuenak ez du erabaki egun batean hau garituko dut. Egon da prozesu bat. Eta prozesu horren barruan saiatu da konpontzen harremana modu batzutara eta ez du lortu. Orduan, azkenean horretara heldu da modu natural batean. Saiatu da beste gauza batzuk egiten, ez? Osea, berak bizi izan du angustiaz hori guztia, nola ikusi izan du nola joan den apurtzen komunikazio bat eta nola sentitzen zuen hotz hori, ez? Niri gertatzen zitzaidan, kapitulo batzutan manta baten bilduta idazten nuen, izoztuta nengoen. Ostasun hori sentitzen nuenik, txelesko hotza, eta bildurra, osea, hotza sentitzen nuen, eta ezin nuen segitu idazten, ez? Prozesu bat izan da, ez da izan egun batetik bestera deliberatutako gauza bat. Prozesu hori deskribatzen saiatu naiz. Nik deskubritu ahala. Osea, berarekin batera joan naiz ikusten ze angustiatuta zegoen horrek ezuelako funtzionatzen, ez? Eta gauza batzuekin gero konturatu naiz, novela amaituta gero. Eta hori beti gertatu zait, novela guztiekin. Amaituta gero kontziente izan naiz gauza batzuekin. Gero, kontatu didatenean esan dut, klaro, hori egin du horregatik. Baina nik ez nekien zergatik egin zuen hori. Zera, Sisifo Metinez novelan ere, eta beste novela guztietan, irakurle klubetara joan izenetan, eta esan didatenean, hau, eta orduan deskubritu dut, kontxo, arrazoia duzu egia da. Begira, klaro, horrela reazionatu du, halako harremana izan zuelako txikitan amarekin. Ni deskribatu dut egoera hori, baina nintzen kontziente. Eta norbaitek irakurri du, eta esan dit, horrelakoa da arrazoia egia da. Bai, idazteko modu diferenteak daude, idazle batzuek 10 kapitulo. Lehenengo kapitulak 20 orrialde, eta gertatuko da, hemendik hona, izango balitz bezala, teleserie baterako egiten duzun gidoia, eta badakizu nola fragmentatu 13 kapituluak, serie 13 izaten dira, serie horretakoak, eta gainera ETBk Goenkale egiten zuenean, Andu Lertxundik zeukan ideia nagusia. Gero zetorren kapitulistak uste dut ditze zituztelak, eta horiek zatikatzen zuten historia hori, txorizoak balira bezala, 13 kapitulotan. Eta gero zetorren dialogistak. Eta bueno, horiek 13 kapitulotan zer gertatuko zen kapitulo bakoitzen. Eta gero zetorren dialogistak, eta dialogistek esaten zuten zer esan behar zuen aktore edo aktriz bakoitzak, ez? Andu Lertxundik ikusten zuenean gero kapitulua, esaten zuen, begira, berak ez zuen idatzi halako ezer. Berak zeukan historia orokorra. Orduan, idazle batzuek horrela funtzionatzen dute, osea, egiten dute planifikazio bat. Eta nik batzuta, admirazioa bez sentitzen dut, nola dakite hori guztia, nik ez dakit. Hori gertatzen da literaturan, musikan eta ez, behin ja askatzen duzunean, ja zurea izateari, zurea bakarrik izateari usten dio, ez da hor. Bai, orain ja nik hau ez dut ikutu, egingo ez da hau txatentzeko. Elektrizitatea ematen.
uste du gai nagusi guztiak edo aipatu dituzula, ditu galdera batzuk, baina zuk erantzun Igual ez dugu dituzu. abusatuko, ez? Eta Oso ez dakit. pazientzia handia zeri dira entzuten eta... Ez, eta gainera ez da komeni spoilerrik egitea ere ez. Ez. Eta ez dakit beste zer gehitu nahi baduzu, ba. Eskerrak eman zuri eta garaziri bioi, eta txalaparta osoari izugarri gustatzen zaita zala. Taktua bera diferentea da, formatua, letra mota, oso harro nago txalapartaren aro berri honetan egoteaz, ze txalaparta nago hasieratik Bilbon zegoenetik, eta orduan eskerrak baino ez. Eta gero norbaiteko orain zerbait esan badu, perfecto, Eta zuek apure ematen dit abusatzen. Ez dakiz zer ordu bez, ez? Zuek badakazue zer ordu da. Zortzirako 20 gitxia? Bost gutxi, jo. Begira, noizbait argitaletxeak eskatuta dizuzen ere, danetariko situazioak eduki ditut. Novela batzu dira eta urte asko. Badakit inoiz ez dodala berriro itzuliko nire novela bat. Novela pertsona batek itzuli zuen, novela bat, eta gero niri, karo, itzuli zuen gaztelaniara, eta nik gaztelania badakit. Eta kraso error esaten dena, nik rebisatzea hori. Konturatu nintzen, erabetzen zituen hitzak eta espresioak nik ez nitula esango bizitza osoa. Eta sartu nuen eskua. Eta orduan elkarrekin egin genuen ala limon itzulpena. Sufritu nuen, ezin da gehiago sufritu. Hau da, ezin nuen bizi berriro hori, beste hizkuntza batean. Ze gauza bera esateko oso diferente esan behar da, gaztelaniaz. Traduktore, traidore, oso ondo dakizue zuek itzulpenetan ibiltzen zaretenok, badakizue fidela izateko testuari deseraiki behar dela testua eta beste testu bat eraiki kode berri batean, kode linguistiko berri batean. Eta nik berriro bizi behar nuen egoera hori 3-4 urte gozei beranduago. Osea, sufritu eta erabaki nuen, punto, sakabo. Ingelesera itzuli didatenean posposik. Begiratu dut, ulertzen unekoa jakiteko soinua nirea dan, ikusi nuen soinua nirea da, aurrera. Ez dakat ingles nahikorik zuzentzaile bati zuzentzeko. Baina ikusten nuen musikalitatea nirea zela, aurrera. Alemanerara itzuli zutenean, ez da titula nuen ulertu. Perfecto. Fidatu nintzen editoreaz. Holandeserara itzuli zutenean ere, ez da titula ulertu ere. Perfecto, oso ondo. Baina gaztelaniara itzuli dutenean, erabaki dut, zorionez gero, hurrengo liburuetan oso itzultzaile onak izan dira eta harrapatu naute berehala. Nire musika harrapatu dute, eta orduan ez dut ezer esan. Eta gero berredizio bat egin denean, gogoratzen dut Fernando Herrek egin zuela zuzenketa, baina hain ona da, nik bakarrik esan behar nuen amen, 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 amen. Eta orduan gozada bat da horrela. Ze berak hori, batzutan kontu ortotipografikoak, euskaltzen diren azkenengo euskaltzen jenaz, baina horregatik kritikatzen dut, urgazle edo historia hori, etxean esaten dut eta kalean ere esan dezaket. Buruko pitokeriak, hitz batean esateko, batzutan moldatu behar dira liburuak azkenengo pitokeria horretara, bale. Baina nik literatura kontzebitzen dudan moduan, esan dut lehen, zeharkatzen nahu alderik alde, ezin dut berriro bizi egoera. Ezin dut. Destrozatzen nahu, benetan. Eta... Baina aldiz, irakurle taldetara animatzen zara. Bai,
asko ikasten dudalako. Ikasten dut asko, gustatzen zait entzutea ze esaten dute. Normalian gaur baino gutxiago, hitz egiten dut, eta eztabaida ikaragarria sortzen dira. Batez ere, Sisifo bezalako novela batekin, mundu guztia enamoratu da. Edo 15 urtekin, edo 20, edo 60, eta 80rekin. Danetari dago. Mundu guztiak sentitu izan du bizipen hori. Eta mundu guztiak dauka bere Sisifo barruan. Orduan nik entzuten nien. Eta eztabaida beraien artean sortzen ziren, eta ni tenis partidu batean bezala egoten nintzen. Eta horrela deskubritu dut gauza asko. Deskubritu dut hori indigente afektiboa garela, eta jentea enamoratu da gutxien komeni zeion pertsonaz. Eta emakume maltratatu askok daukaten esperientzia da, urrengo bikotea be maltratatzaile badala. Badaudelako ja trokelatuta forma batekin, beraien indigentzia afektiboak dauka forma bat, eta igual kanaia baten forma da, eta horrengoan beste kanaia bat. Eta berriro maltratatuko du. Orduan, hori guztia ikasten dut gero irakurlei entzuten, eta oso interesantea da. Ze txapa, Beste galderarik. Bai. Niretzat idaztea bizitzea da. Nik, publikatzea beste gauza bada. Esatez badago beste novela bat erdian, publikatu ez dena. Eta hori ere idatzi nuen ulertzeko zerbait, baina kontzientea naiz ez nuela segitu liburu bat argitaratu izateko eduki behar duen minimo bat. Koherentzia, jarrikotasun bat, hau da, teknika hori guztia, ez nuela aplikatu. Ez nekan gogorik, ez nekan interesik hori guztia egiteko. Nik nahi nuen jakin zerbait suizidioaren gani. Gaiak harrapatuta ninduen, eta horren gainean behar nuen hausnarketa egin, eta novela egin nuen, igual 200 horrikoa. Eta bueno, oso lagungarria izan zen garratzik egin zidan apuntea, nahi badozu publikatu landu behar da asko. Eta erabaki nuen denuela landu nahi. Nahi nuen horrela utzi, lagundu zidan ulertzen gauza batzuk. Eta gero, seme-alabek esaten didate etengabe nagoela pelikulak montatzen buruan. Hau da, idaztea ez da bakarrik eskribitzea, da munduari begiratzeko modu bat. Eta nik kontzientea naiz, argitaratu ala ez, etengaberen ezela munduari begiratzen prisma horretatik. Gero batzutan gorpuztu egiten da fizikoki liburu batean, eta beste batzutan ez. Eta gero, urte hauetan ere, Sarat handia entzun dut buruan, beste historia batzutan sartu naiz. Eta Sarat horrekin ez nuen entzuten iraotz propioa. Eta ezin nuen idatzi. Hori ere gertatu zeitein bat urtetan. Eremu publikoan egon eta gero, Sarat handia nuen, eta urte batzutan Sarata entzuten segitu nuen. Bueno, mila esker. Eskerrik asko zuri, Laura. Zuei, mila esker.